Wow. Aukeratu behar da, kamera vertikal. Es mejor que Por el mando un pello ya. Ya. Hostia, tío. Kaixo, arratsaldeon denoi. Atxaldeon, zemuz geha. Iepa kaixo arratsaldeon eta ongi etorri. Hori bat beran dago. Dago bat induituta. Nahita.
Ze eman diozue txarregi gaur? Eman diazu, kriston hasiera. Ili kafea. Ili kafe eman diozue? Ili kafea. Ini kafea, bai. Disparatu zegoen Hori gehien. izan da. Eta ikusten ari ziren entzat, esan behar dugu erakusten ari zen katilua zela, arazitxo bat eragin digun erruduna. Esan dik ez dela zerantzuten. Ikusten nahi da. Eta ikusten da, entzunez. Don't worry. Be happy. You make it double, don't worry. Be happy, don't worry, be happy now. Don't worry. Bueno, bizitzalero errela hartu beharralako. Larritasunak larriegi bizigabe eta zoriontasunetik saiatuta. Sekulako lotura, bihar dona etorriko zaigu eta eskerrak berak erakutsiko digulako nola kudeatu emozioak. Nola ari gara ez, behin eta berriz aipatzen ze garrantzitsua den gure emozioak kudeatzen jakitea, eta bar, eta pixka bat hitz egingo digu hortaz, oinarri hortaz, ez, akaso oso oinarrizko den zerbaitetaz, baina bai, nola kudeatu emozioak, beraz eskerrak, eta gaurko kasua bihar jarriko diogu donari, eta zer esango digu? Non dauden ere paperak? Papera galdu ditut. Hango maiaren gainean. Beno, arratsalde on dizuela guztioi eta ongietorri bigarren kafera. Gaur 31. urtarrilak dituen egunak esaterako. Bigarrena Tolosan, bigarrena ekainak. Ondo zegoen, bai. Nei kostain zait, baina ondo zegoen. Ez aldakizue sapiosexuala naizela, ni ere saiatzen naiz inteligentea izaten. Saiatzen. Ondo dago saiatzea. Ojalá, hori esan dizu etxarrik, ez? Zure etxarri maiteak, arrate. That will bring everybody down. Bueno, basandako arratsaldon guzti eta ongietorri. Sarreran aipatu dugu munduan zer ari den gertatzen. Munduan gaurko egunez zer gertatu den eta gurean ere gaur ze gertatuko dan. Zen mundua ez dago bigarren kafearen baitan. Bigarren kafea bai dago mundura begira. Bai, ez dut uste, ez da? Be happy. Behar dut beste kartel bat Asensioren olako komentariotako. Ez daukat. Sortu. Don't worry. Bueno, gaur estrenatuko dugu ondo bidean Maider Zabalegi eta Gorka Urrarekin gure tarte akustikoen espazio fisikoa. Hortxe dauzkago ja gure banketatxoak prest. Gaur izango dugu berriro gurekin noski, Ainhoa Marzol, puri-purian diren gauza kontatzeko. Gaur izango ditugu gurekin musika irakasle diren bilagon. Eta ikasle ere bai, kasu batean. Bai, nik uste musikaria gainera beti dela ikasle. Ez ditxarri? Bai, beti. Gizakia. Gizakia. Orokorrean, gizakia. Sapiosexualitatearen bidean ikasi egin behar da. Beharko. Don't worry. Eta guk, maite ditugu jakintxuak, baina maite gauza gehiago ere maite ditugu. Etxarri, boi pa bingola, ez? Kartela behar ez duz. Ez que bakizte gana zaiten, eukidegu sarrera bat, oain arte eukidez dugun moduko sarrera bat eukidegu, ez que aparte, ja, sarrerara nila banentorren eskufrenoakin. Hola, orduan, ja, oantxo bertan behar dut, momentu bat. Lasaitzeko momentua. Lasaitzeko momentua. Bale, utziko zaitugu, atzo ni utzi nindu zuen zigortuta 5 minutuz. Gaur zigortuta ez, baina pentsatzeko txokoan. Utziko zaitugu 5 minutuz. Ados.
5 minutuz bitartean nik aurkeztuko dizuet nire maite duta, eta nire maite duta gaur objektu bati, atzo pertsona bati, gaur objektu bati eskainiko diot, eta objektu hori da... pitxarra. Pitxarra! Zuek pitxarra ezagutzen duzu, erabiltzen duzu bai, ez? Bai, Pitxarra. Bueno, ur pitxarra eta galdetu nahi nizuen, eta entzulei ere, ea zuek eskatzeko ohitura daukazuen jatetxe batean edo dena delakoan, pitxarra, ur pitxarra. Nik, bai, eskatzen dut, naiz eta onartzen dut kosta egiten zaidan. Oso nolabait ez da erraza. Eta gutxiago jatetxe ez da dotore edo jantzietan. Eta, bueno, batzuetan, badakizunean hor eskadezakezula pitxarra, lasai eskatzen duzu, ez? Baina berria denean, beti da hor, duda egiten duzu. Hemen eskadezaket ur pitxarra, hemen ez. Eta, bueno, hori ez dakitzuei gertatzen zaizuen, baina neri bai. Eta iruditzen zait, iturriko ura eskatzeko eskubidea denok dugula, eta, bueno, zerbait oso naturala beharko lukela, naiz eta ez den, nire irudipenaz behintzat. Nik ere, esango nuke, zale bana izela, baino... Ez duzula eskatzen. Palo hundi ematen ditela. Ez badet ikusten, hor egontzan kanpaina bat, gainera, askoz ekologikoa da, plastiko ikaragarri sortzea horrezen da, baina ez badet ikusten pitxarrik edo kristalezko botila zabal horitako bat, ez pixkat hori sustatzen duena, ni ere hor txegatzen ez pixkate taskatuta. Hemen inguruan, bai, entzulen artean zerbitzaririk baldin badago, esan diezagula nola bizi duten hori barrutik. Txedez. Alegia, guk kanpotik badakigu, eskatzen dugunean, apuroa edo pasatzen edo sentitzen dugula, baina, zerbitzari zareten hori, galdera, nola bizi duzu zuek zer sentitzen duzuen horbaitek pitxarra, ur pitxarra eskatzen dizuenean, edo baso bat ur, ez? Bueno, gauza da, hortara noa. Ego Euskal Herrian behintzat, badirudi justifikaziorik edo izango dugula, izan ere, hemendik aurrera tabernek derrigorrez eman beharko diote bezeroari iturriko ura doainik, iturriko ura. Legez, izan ere, Espainiako Ministro Kontseiluaren hondakinen lege berria, aterako dute aste honetan, edo jarriko dute martxan, hasi nahi dute martxan jartzen, nahi dituztelako, edo jarraitu nahi dutelako, ingurugiroa babesteko hainbat neurri hartzen, ez? Eta kasu honetan dira mikroplastikoak ekiditeko. Hori Espainiako ministeritzatik? Bai. Urkulluk fase berdinean edo prozesu abiadura berdinean aplikatu nahiko du hori? Zer uste duzu, Ja, pitxarra edo ura eskatzea ez da akaso, ez digu irudiona ematen, edo... Ez dakit, bai, konsuma sustatu ez egiten. Insalusek, beteluk, altzolak, errakurek. Segunta hauen lengusuak, nun egiten duen lan, eta bakizu olako gauzak. Hori da, eta aitzakia bat topatuko dute, ez? Esan ez, baina iturria honek ez du behar bezalako ura ematen, tortu nesango duzu, baina iturri hori zer dator zubietatik, edo zer dator? Ez, bueno, Eta gero, pentsatu dut, beste erronka ekologiko bat izango dugula hemendik aurrera, maskaren eta eskularruen erabileraren gatik. Bai, eta erabilera txarragatik edo, zabor bihurtzen direnean... Hori da, baina berez, teorian, gehienak behintzat, erabili eta botatzekoak dira. Beraz, eta hori sustatzen dute, ez? Behin erabilera bakarreko erabilera sustatzen dute. Beraz, hori egiten badugu egunero, pentsa, ez? Zenbat plastiko eta zenbat hondakin sor daitezken. Plastiko. Beraz, hori, gaurko maite duta pitxarrari. So good, I got you. I feel nice. Hau ez ere maite duta, baina maite dut kantu hau, eta gaur bezalako sarrera akzidentatuetan, behar izaten dut laguntza pixka pentsatzeko dena ondo dagoela, ondo sentitzen izela. Claro. So nice, I got you.
nik egia esetan balin baduzue maite dut, aber kontzeptua azaltzeko gaina izen, Etxe txiki eta ezberdin xamarrek kolore ezberdinekin eta sortzen dituzten paisaia arkitektonikoak. Alegia, bata besteren ondoan, denak nahiko polit, denak nahiko txiki, badagoela koherentzia bat, baina denak oso ezberdinak direla. Ados, ni ere ados, bitu zuen Pasaidoni bane maitean eta Tolosa maitean badaude horrelakoak, ez? Eta Portugalen, eta, bueno, hainbat tokitan, Bai, oso ezaguna da Bergen hirikoa, Noruegakoa, hori entzuleak hor balin badaude, bilatu, leku zoragarria. Esango nuke Kopenhagen ere kanal inguru horietan agertzen direla horrelako... Esango nuke guztiz ados, zure maite dutarekin, baina ez daudela kasualitatez, alegia orden badaukatela. Hori, bai, egia, hola ematen du, Esango baino, nuke. hori, bida, galdetu beharko genuke, ez? Galdetu beharko genuke, ze sumatzen da, aukerak eta ausaz edo kontrolik gabe egiten denean. Eta kontrolik gabe egiten denean, kakazarra da. Ez da maite duta, ez da turismo... nola esaten da, turismo foku bat, turismo erakartzeko modu bat ez dela. Ez da. Bueno, baina aguantatu dute, orain arte, orduan batek pentsatu du. Gauza txoiek egiterako momentuan. Hoiek pentsatua direla, ba? Bueltatu zara pentsatzeko hori da, bai, egiterako orduan ere, irauteko ere pentsatua daudela. Bai. Eta eman bardet, pausu bat, oendikan atzerago pitxarrera itzuliz. Zeneize bak idatzi dit, nire amunak, askotan esaten nemuna bizkaitarra da, esaten du, harri ez pitxarra jo, edo pitxarrez harri jo, pitxarria apurtu. Pitxarria apurtu. Total, bata obestea emaitzei berdin izango dela. Hoi da. Haze polilla. Harri ez pitxarra jo, edo pitxarrez harri jo, pitxarria apurtu. Harria beti indartxu. Bai. Gustatzen zaizkit, ez, benetan bidanik maite ditut, arrateren bigarren irakurketak. Ona da. Zuketanik pentsatu. Ona da. Bata obestea, baina zuk eman diozu bigarren irakurketa bat. Bai, filosofikoagoa agian. Harria gogorra da. Bai, gure mitologiako gentilen garaira eramaten gaituena. Aiako harrian, trikuarri, granitoa, eta... Gizarte dolmenikoetara. Hori da, megalitismoa, akaso, hor representatzen. Amuna, aitzen nahi balin bazea, bitu zer da guzti horren atzean. Eskerrik asko, bitu zer nola pentsarazten. Nera amuna nerea. Amuna nerea, Nerea. Nere amuna. Nerea. Amuna nere. Amuna, amuna. Ez dia asko izango nerea izenakin 86 urte dituztenak. Bueno, ez dakit nola den, baina dakidana da, maite ditugun gauza hori ez gain, maite ditugula beste batzuk, eta dira Marzolek ekartzen dizkigun frikikeriak, nik behintzat ikaragarri maite ditut. Dantzan ari da. Sortu behar dugu, etxarri beste audio bat, ez? Friki momentua! Pentsatuet, agian sintonia bat egitea japonesa. Kolaboratzaile bakoitzari. Eta japonesa? Ez. Txinatarra. Ez dakit, baina, adibidez, guk koroan esatea, Ainhoa Marzol, puri-puria. Vale, venga, guazen saiatzea. Baina, bertzen, nola. Baina Ainhoa Marzolena nik ez dut horrela imaginatzen, horregatik esaten dut, Ainhoa Marzol. Sartu daitezke instrumentu oriental hauek, Klan. Dale. Bueno, a ver, Ainhoa, ondo iruditzen bazaizu, igual... Zezu ondo iruditzen, takit. Bueno, bai, nire zutena. Ikuste zuena, zuek, gehiago juten dara, baina bai, sintonia bat nahiko nuke, guztua, hombre, hemen. Asensio, pixkat moten nabil, ez daitezte zer da, hori, teklatu virtuala. Azkarro bukatuko ezu, pianoa junda. Xilofono, baten bilaneien, baina ez hori... A ver... Makineta bai, Makineta ere gusta zaizu? Ainhoa, zuk entzun duzu arratek egin zuna bestia? Maitenaren zatirako? Nahi gabe egin nuena. Ez, erakutsiko izunik, lasai. Nahiko, ez dezu entzun? Jarri, Asensio. Nahiko, mira. Bueno, toda la rabe ahí.
Ze, Hau entzun behar dugu. Arratxalde. Dator, berotzeko momentuan. Dator, astelen arratxalde. Bueno, ba, horrelako zerbait izango zen, Ainhoa Bai, Marzalentzat. frikiatzeko. Ingo dizut, ingo dizut. Manden bora. Ai da, Bueno, bale, eskerrik asko, jo, Hemen ez gara zine egiten hasiko zen nik Ainhoa, barkamena eskatu behar dizu. Ja, jarri tentsioko. Hori da, txasko, bale. Tentsioko. Bueno, Ez dut katz ikusi! Ez dut katz ikusi. saiatu zea. Zuk nahi zenun, olako... Absolutuki, Ez que ez te lortzen zurekin hemen hitz egin behatzak nahi dut sartzen. ontaz. Zurekin hitz egin nahi dut ontaz, eta ikusten dudanean benetan komentatuko dugu, eta bar, baina hori, aste arte ontarako zin izango da. Zer ari da, hau egiten. Hasi dia, jolasten. Hori izan gure tensio momentua. Bai, tentsio momentua kafia bota edia, ja. Bueno, Ainhoa Marzol, badaukagula frikiatzeko pixka batzurekin, eta zibarko dugula nonbaitetik, batez ere, bueno, azteko musikatik hasiko gara, ezta? Musikatik, bai. Bai, musikan ekarri ditut pare bat gauza, pixka bat denetikan, ez? Pop, gero gatoz rap eta leku guztietatik. Ba, gaur dakarkit Medhein rap artista estatu batuarraren disko berria atera dute, Cold Water deitzen dana, eta I'm the Dash kantarekin gatoz. Try to settle down, stepping through the clouds, kept Peru around, feet solid on the ground, my spirit loud, stood firm, notice what I put first, couldn't hurt more, had to work towards peace, in the Stussy fleece through the breeze, flew to the east and I seen it, never knew that I could reach it, show me love when I feel defeated, been a minute shipping decent, I ain't heard a whisper from a demon, got to the peak and I looked at the sky, know I'ma get it if it's mine, took time, can't hide what's behind the eyes, grip the prize in my mind spinning, cause this time's different, drifting, strong vision, many bodies, one mission, pour a fifth, reminisce, me and Bliss got these niggas sick, I was by the bridge, when the trauma hit, smoke a lot of splits, Q gone quick, coppers hit, now we did, for the chits, I'ma grind, Esan nahi. Medhein da pixka bat artista emergentetan datorren, bueno, indartsuetako bat esan daiteke. Eta, bueno, oain estatu batuetan gertatzen aidan guztiarekin, eta Black Lives Matter eta garrantzitsua iruditzen zitzaiten aste honetan gutxienez zeozer ekartzea kultura beltzaren inguruan eta gauza guzti hauekin batera. Eta egia da guri iriste zaigun rapa eta agian puri-purian ekarriko ditugun beste gauza asko izango direla ja kontsagratuak diren artistak. Baino Medhein adibidez, hemendikan urte batzuetara nik uste dut nahiko ikusiko dugula bai festivaletan eta bai hainbaldekutan. Beraz, hemen entzun dutu lehenengo aldiz. Egia esan, gustatu zain, bai kanta eta baita bideoklipa ere, niniz oso bideoklip zalea, onartu behar dizuet, baina bideoklipak guai da honen. Eta rap zalea bai? Bai, rapa enaiz jarraitzaia morratua, baina bai, suertatzen danean gustora entzuten eten estiloa, bai, hori da, bai. Nik gatu nahiz ataskatua izenakin. Bai. Medhein. Ez, I'm the Dash. I'm the Dash. Hori, I'm the Dash. Nola euskaratu haitu nahiz bueltak ematen, eta hor gatu nahiz ataskatuta. Eta zure ondorioak dira. Nire ondorioak dira ipurdil edo ilpurdi. Ya está. Engelesez ez dakien arentzat, det eriotza, bai ez? Hilda, partizipioa. Eta as ipurdia. Ipurdi. Hori. Ipurdi. Horreaino nire aportazioa. Oso ondo, Bai. Ilipurdi. Wow! Horre eman diozu beste ben... Bigarren buelta. Bigarren kafea bat eman diozu gaiari.
Gustatzen zaite hau izenak euskaratzea hola zaiak dianak, aber beste baten ero topatza dagun beste bat. Bai. Ba, Erronko izor daiteke, bai. Ilpurdi. bai. Bestea, dakarkiguna, beste puntara joaz, bueno, pop txurienera, Lady Gagak disko berria atera du, kromatika deitzen dena. Wow, ez nekin. Noiz? Aurreko ostiralean. Eta aurreratzeko kantetako batzeukana, oain dala aste batzuk, izan zen Rain on Me, Ariana Granderekin, dala oain entzungo duguna. It's coming down on me. I'm ready, rain on me. They drop, but at least I'm alive. Rain on me, rain, rain, rain on me, rain, rain. I'd rather be drop, but at least I'm alive. Rain on me, rain, rain, rain on me. Oh yeah, baby. Living in a world where no one's innocent. Oh, but at least we try. Gotta live my truth, not keep it bottled in. Ba, Lady Gagaren disko hau, bueno, disko honen etorriera nahiko akzidentatua izan da koronavirusaren krisi guztiarekin. Ze diskoa ja aspaldi ateratzeko pentsatua zegoen, baino atzeratu egin behar izan zuen. Fanak asko asarretu zian honekin. Ze, bueno, erabaki kapitalistak olako momentotan hartzeak pixka bat gehiago jakinan Lady Gaga eta bueno, industria musikaleko jende topak nola egiten duen lan, ez? Baina, bueno, atera da, eta beste hainbatekin ere kolaborazioak ditu, Ariana Grandetaz aparte, adibidez Blackpink K-pop taldearekin, ezakit zuek K-popean jarriak zareten. Blackpink, pop korearra. K-popataz, noiz bait, hemen? Baitzengo deu, nik egia esan Korean jabete txobat pasako eta pasada bazan. Eske K-popa zegon kaletako pantailatan, zegon... K-popa, hola, ezagutzen ez deguna bentzako, esan daiteke dela Gangnam Style da hauek. Ikusik Style izan zala K-poparen referente, ez? Ba, justo, bideoklipa ikusten ari nintzela, ari nintzen pentsatzen, ni oso pertsona ameslaria naiz, eta amets asko ditut, baina horietako bat da, horrelako bideoklip bat grabatzea. Eta K-popa bertan, ere ikasiko nuke, gustora, eta hor dantzatzen, ze oso ez dakit divertigarria da, ez? Bai, ze K-popa, bueno, mundu bat da, ez? Azkenako orain ditu fanak hemen behintzat 15 urte inguruko neskatoak, eta egia da niretzako mundu nahiko arrotza zala, ez nuen gehiagi ulertzen, kuarentena hontan arte, ze kuarentena hontan Just Dance eukidegu etxean, eta galduta gaude K-poparekin. K-popa dantza egiteko ikeragarria, eta rendena fanakea etxean. Bai. Eta hori Just Dancen praktikatu duzu. Bai da, ja dantza guztiak egiten. Bereizgarri musikala edo musikalik badu, edo bakarri da Korean egiten delako. Osea, oso komertziala, ez? Ainhoa, edo badu beste... Bai. Bereizteko, edo da beste gabe popa, Korean egiten dena. Bai, bueno, oso errefinatua esan daiteke dela zati guztitan, oso komertziala, baina oso diseinatua komertziala izateko, eta noski hor dago idolen figura guztia, azkeneako neska hauek dianak argalak, oso politak, konbentzionalki dena, bueno, pixka kontroversiala dela, ez dago... hor barruan sartuta ez dagoen jendearentzako. Ez zer esan edo hor barruan sartuta ez dagoen jendearentzako. Alegia, barruan dauden entzate justifikatua dago horrela... Esketxekta bada, baina ez detoi esango. Ados.
Bai, pika bat sektada. Ez esan. Nola? Ez esateko. Ez dut esango. Salatuko. Norbaitek entzute egiten. Bihar hilda ateratu banaiz, nonbait? Ainhoa, favorez. Lasai, arduraz seguruak kubrituko zaitu eta Eskerrik asko. eraraziko diogu zure izpari dagokizuna. Bai. Lady Gaga ere orduan, K-popataz diru ateratzen ere aprobetxatzen pixka bat ari da, eta countrya azkeneko, pelikularekin, A Star is Born eta guztionekin ja countryra pasazan juntzan, baina berriz voltatu da, eta pop utxez egindako disko bat ateratu. Eta ze iruditu? Kostatu zaizu? Bueno. Ze iruditu? Isiltasuna. Hala. Bueno, denotako da, ez? Azkenako disko pila bat ditu eta kri-kri. Kri-kri, bai. Urrengoa, mesedez. Zineaz... Bai. Zineaz ekarri ditugu gauzatzuk. Ez dakitela zinea guztizan, baino badauka bere puntua, ez? Netflixen Hannah Gatsbyren monologo berria. Ez dakitantzuna daukazuen Hannah Gatsbyri buruz, edo bere aurreko monologoa ikusita daukazuen, Nanette deitzen zena. Oso ezaguna egin zen, orain dela 2 urte, ikusi zenuen? Nik aurpegia ikusi diodanean ezaguna egin zaitu. Baina ordura arte neukan filmatuta. Txaron, zer da? Ez da pertsona bat? Bai. Bale. Aurpegia ikusi diodanean... Hannah Gatsby, hori da. Bai. Ikusi diodanean, ostras, bai, tipa ezagutzen dut, baina izenagatik... Nik ez. Venga, entzuleak ere jakin nahiko dutela norden. Ikusi eta entzun. Bueno. Harko duzu, bale. To make it in America. If you're here because of Nanette, why? Had I known just how wildly popular Trauma was going to be, Zulpen simultanean norbait egin nahi badu? I might have budgeted my shit a bit better. Orain esplikatuko dugu And put all my jewelry. Nanette nola izan zen. And now here we are. When I first started touring here, Azaldu. Lasai, Ainhoa. Bai, bueno, Nanette izan zen Netflixek eukizun dokumentalez barkatu monologo garrantzitsuena, orain dela pare bat urte, Hannah Gatsby monologista australiarrak bere trauma nola umorearen bidez kudeatzen zuela erakusten zuen, ez? Eta horrekin, kritika bat egiten zion pixka bat milenialok nola erabiltzen dugun autodespreziozko umorea guri buruz hitz egiteko, ez? Eta nola hori gaizki zegoen. Eta bera daukana da umorearen estruktura eta azkenako monologotan denbora asko pasadun pertsona batek dauka ulerpen bat nola hauek funtzionatzen duten, oso garatua, ez? Eta ontaz aprobetxatzen da, struktura komediko ontaz, ikuslea pixka bat xokean uzteko. Eta egia da, aurreko behintzat, Nanette ikusgarria da, gomendatzen dizuet pila bat, oso emozionala, ze bere traumataz eta hitz egiten du. Eta Douglas ere, oso ondo dago, berriz ere honi buelta bat ematen dio, eta naiz eta ez dan aurrekoa bezain ikusgarria esan daiteke. Bueno, ikusi barko dugu, ez dakit inork promesarik egin nahi duen. Arrate? Nori ari zarete begira. Bai, ikusiko nituzke, eta benetan esaten dut, berriz esango dut, Cats ikusteko gogoa daukat. Eta iritzi bat nik benetan esate ditzute, ustea eta hau ikustea gomendatuko nizuke. Ez da beharrezkoa Cats ikustea, badakigu. Aurreko astean pixka bat emozionatuta ginen denak, ez da beharrezkoa, lasai egon.
Zure kritikarekin eta ikusi itzin genuenarekin ja nahikoa eta soberan, ez? Bai. Ikusiko dugu, baina gogoa daukat. eta monologo hauek, bai, ere bai. Zergatik ez daizu. Oso interesgarria. Esan duzu Netflixen daudela? Bai, Netflixen daude biak. Ondo da. Eta, bai. Gero beste plataforma batera joanez, Filminen kontrobertsia gertatu da aurreko astean. Hau ere ikusi da. Filminek ez dakit, nik ez ditut inoiz ikusi. Ahi ba. Ez. Bueno, esplikatuko dut kontrobertsia gertatu da, Filminen dala, bai, pixka kultuzko pelikulen plataforma, ez? Eta pixka bat irudi hori daka, torrenteren saga osoa sartu dute. Eta jendea pixka bat kabreatu egin da honekin. Bai? Beraz, bai. Jendea zegoen esanez pixka bat, Filminetikan juningo zala honengatikan. Eta, iritzi desberdina daude. Ez dakit zuen iritzia eta nola dian. Hombre, Nik ez ditut ikusi pelikulak, baina enaute erakartzen, eta benetan jendea adibidez imitatzen eta hasten denean, sekulako nola esan. Osea, nazka maten dizu. Bai, nazka maten dizu. Eta besterako. Torrente daukagu hemen, Tolosan, nola ez? Eta orduan pelikula hauek Filminen jartzea, edo gisa honetako pelikulak, azkenan ez da hau delako bakarrik, baizik, eta honek ekar dezakenarengatik, ez? Hori da beldurra. Bueno, hori baino egia... Esan nio. Badagoela pixkat ere filmin postureillo bat, ez? Nik onartu gara ni filmin zalean izela, onartu behar dut hemen torrente pelikulen mix honetan hainbat eszena ez dituela ubikatzen, ze itxizan puntu bat, torrenteken azkatu nindula ni ere, aurrenekoa edo... Hombre, lehenengoan ez. Igual bigarrengoa, baino egia da bestalde, filminen badagoela olako elitismo kulturetilla bat, eta filmin da, zea. Baina ulertzeko baita ere, ez? Baina arte izan baldin bada olako refugio moduko bat edo, ez? Oain sartzea... Bai. Gainazen badaude, torrente... Lau? 5 edo ladia. 5. Pila badaude. Nik ez dut ulertzen. Nondik ateatzen dituzten horren beste cameo, dena bueltak ematen joteko. Bat izango baliz, baina 5. Baina 5, eta jendeak jarraitzen zuen, eta eta jarraituko luke zinemetara joaten, eta... Nik ez dut ikusi beraz ez dut esango, baina ni behintzaten naiz zalea. A ber, egia da, baina ondo dago Marzolek ekartzen digula hemen denetarik, ez? Bai, oso ondo. Filmineko movida torrentianotatik, Netflixek estreinatuko duen, edo martxan duen, Snowpiercer nen telesaia dugu urrena. Matu duen, bai. Hor salto majoa da, eh? Hau da, el rompe... Nola erderaz? Rompehielos izango zen, ez? Rompehielos, bai. John Ho, edo ez da inola hauskatzen da, baina zuzendariaren pelikula. Txitzailea. Bai, izen berdineko novela grafikoan oinarritua dagona, eta bai dala Bong Joon-ho, Parasite pelikula horren ezaguna egin denaren, zuzendariak egin zuen bere bertsioa, oain dela urte pare bat. Ez gehiago 5 bat ja izango dira. Eta kapituluak ateratzen ari dira, hau 2 ateratzen dituzte astean, denera 10 kapitulo izango dianak. Nola? Hau berria da Netflixen, ez? Normalean, dena batera ateratzen dutelako. Bai, gauza berriak probatzen ari dira, hasi zian hau egiten Michael Jordanen dokumentalarekin, eta egia da badaudela serie batzuk oraindikan ere jartzen dituztenak, bakar batez ikusteko, eta suposatzen dudana beste serie batzuk errexago jaten diala mantxo. Oso ondo, hau. Baina bai. Hala ere kritikak ez dira oso onak izaten, nahi? Ez esaten ari dira pixka bat, oso amerikanizatua dagoen eta bai. Baina,
Ezagutzen ez dutenentzako, serie hau dijoa, planeta izoztuta dagoen distopia baten inguruan, eta bertan tren batek munduari birak ematen dizkio, ez? Bizirik dauden azken gizon emakumeekin. Eta tren hau dago bagoietan banatuta, eta bagoien atzekaldean daudenek errebuelta bat hasten dute aurreko bagoietara joateko han bizi direlako privilegio gehien dituzten jendea, ez? Klaseen arteko talka moduko bat da, ez da, no? Hori da. Nolabait hori Eloion gertatzen da, Hori, bai. Bai. Bai, hori da. Buelta berriz ere gora eta bera izan ordez aurretik anatzera. Ez dago, aizki. Dagoen ikusgai dago. Ikusgai dago, hori da. Eta azkenik dakarke eta ekarriko detena da, Central Park seria Apple TV-n atera dutena, Appleekin gratis ematen duten plataforma berri hau. Dala Lauren Bouchard, marrazki bizidunak dira, eta Lauren Bouchard sortzailearena da, igual ezagutzen dezutela Bob's Burger seriaren gatik. Nahiko ezaguna izan zela, orain dela urte batzuk. Bob's Burger, esan duzu? Bai. Esan, ez dut. Hau bai, hori da, animaziozkoa. Hori guztan ari gara, Bob's Burgerren sortzaileetatik, datorren proiektua. Bueno, gauza bat, Martu, hemen lan asko daukagu. Guztiontatik, zer helduko diogu? Zea markatuko dugu hola, behar bineko? Torrentea alde bat erotziko dugu? Bai? Bale. Nanet Janagatz binena ikusi lehenengoa, bai. Ez da baldin bau daukazue indikan ikusita, uhartu beharra dago. Ze oso interesgarria da, oso kritika ona egiten du, nola bizigean eta nola komunikatzegean eta nola egiten dugun umoreari buruz eta oso ondo dago. Eta oso divertigarria da, hola, emozionantea ere, baina parpila bat iten dira. Aizu Marzol, zuk nola ikusten dituzu telesailak? Badago joera bat azkar dago ikustekoa eta... Ez, hombre, ez, a ber. Bai, badago, kontsumitu. Bai, ez, nik, erdiak bigarren kapituluan uzten ditut, beraz ez detorren beste ikusten ere. Baina bai, denetikan idea pixka bat eukitzeko. Eta orain Kardashiana jarri dizkidaten ez Netflixen jazet beste zer ikusten. Eta ze momentutan? Bai, gauetan, eta hola, zuek? Bai, nik normalean ere gauetan. Lehen egia da, Banuela, oso normalean, zure ordutegiaren araberako, ez? Izaten da, eta orduan eguerdian ikusteko joera ere izan nuen demoraldi batez, baina bai, normalean gauez. Bazkal orduan, ez? Bai. Eta gero oso gustokoa dut ere gauzak ez dianak onak eta oso errex ikusten dianak urruti fondoan eukitzean lanak egiten dituten bitartean. Egiten? Bai, elite eta guzti hauek ikusten ditut denak. Baina orduan ez dituzu guztiz ikusten. Baina, dia serie batzuk ezin daztu buru guzti auki bertan, bestela aspertu itezea. Euki behar daztu 140. Ikusten dutu gure atzean ze gertatzen arian, etxarri, justu momentu lanoan sartzea. Bueno, hor dauzkagu, iritsi dira gure estudiora, Maider Zabal eta Gorka Urra, lasai itzaizu asko ikusten ze, oraindik ez dugu nahi ikusten. Hau irratia da. Baina Gorka lanean jarri dugu dagoeneko, self-service moduko bat jarri diogu hor, eta bagoaz prestatzen, ze arratsaleko 5:00 aurrera, izango ditu gurekin saio akustikoak estreinatzen. Eta Ainhoa Marzol, egunen batean gurekin ere hemen izango dugu, bisitain barko YouTuberi, beraz, zuere gonbiatuta, baina normalean Bartzelonara egingo dugu salto, handik zuk zure maitasunetik, frikikeriak gurera ekartzeko. Beraz,
agurtu ere egingo zaitugu, eta datorren astean jarraituko dugu, EH-ko lanak egiten ditugun, nik orain gontan ere, eltzen diodan zerbaitiz, pixkate, arrate baino ben promesak egin zenituen, Bai. Eta Ikasi duan ja, hipotetikoan inbar ditu. Eta hasieran eskatu diot barkamena. Hala ere, beteko dut nire hitza. Hitzeko pertsona naiz, eta beteko dut. Eta ikusiko dut. Etxarrik ere santuen ikusi behartu dela, eta hemen ez da esaten ezer. Ezurra da. Egia da. Norbaitek WhatsAppez idatzi behar zuten, dena analizatu. Baina... egia! Arrazoi. Ainoa, gure artean. Hemen, esplotatua gaude, eta okazue. Eta ez dit ematen. Hau da borpegia. Ainoa Martol, bagoa zela, urrengo orduaren bila, eta datorren aste artean berriro izango zaitugula, gurekin. Izan ondo, aio. Datorren aster arte. Agur. Aberriten dizuten sintonia. Hori da. Eta Ainoa Marzolek bere tartea musika beltzarekin hasi du, Black Lives Matter mugimenduari edo keinu eginez, eta guk ere berdin James Brownen I'm Black and I'm Proud beltza naiz eta harro nago abesti hau, mugimendu hori eta George Floyden memorian. Brother, we can't quit until we get our share. Say it loud. Say it loud. One more time. Say it loud. I worked on jobs with my feet in my hand. You know, all the work I did was for the other man. Now we done man the chance to do things for ourselves. We're tired of beating our head against the wall and working with someone else. Say it loud. Say it loud. Say it loud. Say it loud. Ooh-wee. All right. All night, so tough, tough enough. Ooh-wee, killing me. Say it loud. Say it loud. Now, we done made us a chance to do things for ourselves. We're tired of beating our heads against the wall and working for someone else. Look here, there's one more thing I got to say right here. Now we're people, we like the birds and the bees. We'd rather die on our feet, keep living on our knees. Say it loud. Say it loud. Say it loud. Lord, Lord. Say it loud. All right now. You know we can do some moving. Now we can say with the funky ball. Now we do. Sometimes we dance,
Maider Zabalegi, 1976, Oiartzun, Gipuzkoa. 14 urtetatik aritu da Euskal Herriko plazetan kantuan. Panderoa hartuta eta Alai Zeietxearen trikitiaren laguntzaz, gerora Euskal Herriko bikote ezagunenetakoa bihurtuko zen. Honek trikitisa txapelketetan egin zion bere bideari. Fandango harinarin porrusalda eta abarren tradizioa mamitu zuten arren kanpoko musikaren joerak ere jaso zituzten. Amets bat izan zuten, baita bete ere. Trikitisa eta pop nasketarekin 2 maketa grabatu zituzten 80ko hamarkadako lehen erdian, baina bigarrenean iritsiko zen euren fama eta arrakasta. 97an bikotearen izena zeraman lehen albuma argitaratu zuten, Alaitz eta Maider. Diskorretan aurki daitezke gaur egun ia ereserki diren amets bat eta txanpon baten truke. Plazarik plaza ia atxedenik hartu gabe zebiltzan bitartean beste 2 disko kaleratu zituzten. Inshala 89an eta Auskalo 2002an. 15 urteko ibilbide oparoa 2004ko abenduaren 18an amaitu zuten, bikote gisa kantatzeari utzi zioten euren jaioterrian egindako zuzeneko emanaldi batekin. Maider Zabalegik hamarkada batez hartu zuen atxeden, musikaren mundutik behintzat. Zertan aritu zen gaur kontatuko digu bigarren kafean, izan ere 2017an itzuli zen bere bakarkako musika proiektuarekin. Zuei kaleratu zuen, Dani Benegas ekoizle lanetan izan zuelari. Trikitisa letxoa bai, baina pop doinuetan guztiz murgilduta. Han agertu zen Gorka Urra, gitarjole eta lutierra. 100 metrora biziarren ez zuten elkar ezagutzen. Zabalegi eta Urrak erriz konektatu zuten eta Hurbil Artolarekin batera egin dituzte 2019an Maiderrek kaleratu duen Bidean diskoaren konponketa musikalak. Urra bera izan du ekoizle eta gaur gure akustikoen tartea fisikoki estrenatzeko bide lagun. Ongi etorri bigarren kafera, Maider Zabalegi eta Gorka Urra. Bueno, agurtuko ditugu, ez etxarri. Kosta zaigu hemen esprinean euren froga akustiko egin, mailan eseri, baina... Saio osoa izango dela, hola. Ez esan sekretuak. Hau, kameren eta mikrofonen atzean gertatzen diren hauek. Bueno, kasu honetan gertatzen diren gauzak dira. Mundu guztiak ikusi duze pasatu da. Behar, bitu ze lasai gauden orain. Eserita denak mai baten bueltan. Irribarrez. Bueno, nik oraindik nahi konfirmatu entzuten diegula. Maider Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Gorka Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Oh yeah. Hortxe dazkagu. Biak, beraz, bagoaz saioan aurrera egiten arazo guztiak gaindituta. Zer modu zaudete, Maider, Gorka? Ondo egia da esprina izan dela, Hementxe pasagea, ja. Ikusten zintuztegun, entzuleok jakin dezazuen hemen Tolosan, badaukagu bi ate, alde kale banatara ematen duten bi ate, eta ikusten dugu, eta kristalerak dirak, eta ikusten dugu jendea pasatzen. Eta hemen ari ginen Ainhoa Marzolekin, eta ikusten genituen Gorka eta Maider, alde batera eta bestera, eta alde batera eta bestera, eta esan nahi genien, hemen da! Egia esan oso xelebre izan dezendik, ni bapatean mezua jaso dut. Atzea. Eta galditxun da. Barkatu? Ez, jarri dut, pasatzeat, Atzera. Atzera, guau. Kontrolado. Nondik aidia behira. Hoi da, ez? Gaur egun, edo nondik ikusten gaituzte, Ez da erlajatzeko modukoa. Balkoitako oso modan da, orduan. Bai, egia da, vigilanteren batek gola botako zizuen. Gorka, zu ondo zaudeo? Primeran, ondo, bai. Ben, isilik etorri da, kotxean kriston txapa emango zizuen Maider, eta gero. Bakizu, uste mano bitzaiten gero igual, isiltzen naiz, bazpa. Gero igual, zer? Batzutan espatrapoak ekartzen txugu, nigok ezautzen du pixka tasten danian hitzeiten. Zoritxarrez. Arrate, gaur renteatuko, a ver, cuenta. Lotxagabe jartzen zarete? Gorkak badu olako izketan baditu olako etorrera nahiko txukuna, badu etorria eta batzutan txiste majoak iten ditu. Etorriak eta bestea juten dira, ez? Bai, batzutan. Gustatzen zezkigu horiek, ez?
Bigarren kafean Bai. zaleak gara. Konturatzen enez, gitarra jotzeaz gain, gitarristek badaukatela beste... Daukazuela. Pedrada bat. Bueno, bai, baina Daukazuela. kaso honetan ez da gitarra jo behar, orduan, hirugarren bertsonan itzaiten dut. Badutela, Esate dutelakoak, ez? esaten dute, komentatzen da. Bai, ni xilik nahi mantendu gehiagik sakondu baino. Hor, airean utziko. Poliki, ze gero galdetuko dizugu Gorkaren inguruan ere, eta Gorkari zuri inguruan akaso, eta baina, ezertan hasi aurretik gure sarrera hortan etxarri epatu dugu, ez? Iraganari pixkat heldu diogu, gaur Maider Zabalegitaz hitz egin nahi dugu, baina Maiderrek oraindik ere badu, ez? Berarekin iragan hartatik asko, Maider. Noski, ni beti esate dut ez, eta pentsatzen dut azken finean, iraganak denungan dauka orain honetan garrantzia ez? Bueno, denak gea, gaur gean noi, garai batean izan gean horrengatik. Orduan bai, noski bai, ez ni oso gaztetan dikan hasi nintzen alaitzekin, musikan munduan, orduan bai. Oandikan egia da, adibez gaur bidali diate balaitz eta bilen ola, amets batekin induten olako zirriburro bat oso politia, eta bai, egia da ikusten nahi nintzen, eta esaten nuen, ama ola nostalgi puntio horrekin, ze garai politiak. Baina urrun sentitzen duzu ibilbide hori? Esan nahi dut, urrun ez dakit orain beste Maider bat sentitzen zara? Bai, dudik gabe. Nik uste dut azkenean denbora denontzat pasatzen dela, bueno, nik nire kasuan honeako uste dut, azken fini guzti hortatik ikasi nun pila bat, eta bai, egia da ikusten dudala oso urrun bezala garaiaiek. Gorka baina, kariño handiakin. Zenbatetan esaten diote teknikariek Maiderri mikrora hurbiltzeko kontzertuetan. Horregatik normalean batzutan altseten jogu, eskez eristen. Altura zondo dokazu Maidero da, justatuko dugu. Alturan dago, perfecto. Normalki, aulkitan eseitzen zenean dena tamainan gelditzen zait. Bai, Bueno, hortaz aidea esango izuet zein dan arrazoia. Bai, mesedez. Ondo. Bueno, ez dakit zergatikan, estenatokian ditudanak, baino bai bajistan eskatita hasi eta gitarristetaraino, denak dira altuak. Inigo Barne, noski. Orduan, ez da oso altuak diala, eta ni ez naiz oso txikiako entxeratzen, baina beraien aldian badut nolapateko tarte bat. Ordu, bueno, izan du diate, mikrofonua ni estenatokira igo, eta mikroa nire burutikan metro erdi gorago jarrita topatu izan duet. Eta izaten da betiko txistia. Orduan, bueno, guan ere hortan zebiltzan. Saiakera iten aizian. Saiakera. Gorkak ez du bat galtzen. Edozein aukera, txast! Ni txintxua naiz eta bello, ez dut ez da itzein. Ja, xorro aizea hor. Batzuk zuzenian itaunte eta bestiak zeharka. Ongo gea ezagutzen. Zure iraganarekin aritu gara, Maider, baina zu oraina bizitu zalea zara, orainaren zale. Bai, hori da gauza bat, nik alaitz eta Maiderren garaira junda pixkat, alaitze gogoratzen dut, beti kontzertuak bukatu ondoren eta beti esaten ziala ez. Maider, baina, guazen parrandan gelditzea, karpe dien neska, bihar beste egun bat izango da, eta ni beti neon, ama, bihar beste kontzertu bat, aurrengo egunean beste bat, eta abotsa zaindu behar da, eta orduan, joeran un etxea juteko, eta alaitz beti, dale, karpe dien, eta egia da, behar izan du itxudala, urte mordoiska bat, bernetan, itzorren zentzua ulertzeko eta sentitzeko. Gaur egun ulertzen dut eta bai, garrantzitsua dela iruditzen zait. Eta hon egin dizu? Bai, izugarri. Izugarri, bestela uste, pertsonak oroar joera handia dakagula bai iraganean bizitzeko, eta baita datorrenan pentsatzen eoteko ere, eta normalian horrek ez diguzten inoiz. Momentu hauek bizitzen, Karga horrekin, behin kargak entzen dituzunean, ez? Bai, ez da errexal ere. Ja. Baina saiakera. Konfiantzatik, Maider, pasatze banaiz, saiazu, baino, parranda haietan, beldur zertzinen, aguduak galtzeko edo parrandan zer. Aguduak, egia ez ditu dara inoiz galtzen, inigo. Igual aldean. Eta segun ze momentutan dagon, nire aguduak asko agudizatzen dira. Hor uzten dut hori ere. De hecho, nik behin ikusen ikun, bea eta bere lagun bat, claro, bat abestia pino agudo haindikan itziten zula, nik uste dut kompetizio egiten dutela, segun zeinek itziten duen agudo, da zein dan jatorrago. Baina hori da entrenamendua, orduan bai. Bai. Gaitu dute, olako, jatortasun kontua. Guan esan behar dut, grabiak lantzen nahi naizela izugarri. Bai? Atope.
Santirekin ari zen? Santikin, Ai, hoxe. claro. Atzo komentatu zenun, ez? Jendea operatu iten dara, zer esan zuen. Bai, Zertarako? ahots oso agudua duen jendeak, baina oso agudua. Ez da Ez Maider. Ez gara zure ahotsazari. Askoz agudo duen jendeak. Izaleik gehiago. Bai. Izaten ditula, balako autoestima arazoak, komunikazio arazoak, baina ja, oso fin, pentsatzen gehiago gizonezkoetan gertatzen den zerbait dela, ahots agudekin. Nik beira, hor behin gertatu zitzaidan eskolan egon, ez duela urte asko, eta eskolara etorri zan umetxo bat, eta santzian, jozu zea Maider, esken ere amatxok tasaten dute, bai Maider, la potxokina. Eta hor gelditu zan da sanun, oso ondo. Orduan, aurrek entzuten duten informazio hoxe da, ez? Claro. Pues, Hoxe entzuten dute aurrek. claro, Bueno. eta aurrek filtroi gabe esaten dute, entzuten duten hoxen. Oie, bai ez dakatela kargaik, ez? Ez, zamarik. Bueno, batzuk bai, gero Eskerrak. aipatuko ditugu, baina orokorrean aurrek ez dute zamarik. Gorka, itxialdian zehar lanean alare jarri zarete. Maiderrek jarri zaituzte. Jarri gaitu. Obligatuk. Kantua sortu, grabatu, orkestu ere egin duzue. Nolakoa izan da prozesu hori? Nola Maiderre ditu zizuen, ez Gorka, bakizu zer? Erresa da, Maiderrek lehenengo gauza da piano egotia. Piano bat baldin bado, ja dena ondo. Eta gero bestia, bueno, zo zer sartzen bazute hortikan, ondo. Lehenengo Xantiri deitu nion, Xanti, bitu kantu badakat, eta oixen, aber pianoarekin nola gelditzu leiken, joko jazu piano hutsak, eta pianoan gainetik abestu non, eta orduan, sanion Gorka. Gorka, hemen solo bat... Hemendik aurrea bete lana, ez da? Bete, haber zein dezakezun horrez, da. Eta solotxo bat, eta gero urbilek azkenin baita satuzun hor lapstil bat, sopolitxa. Eta boixe, grabatu, bagitzak bere etxian, eta bere modu egin, eta gero nahastu egin genuen dena, eta YouTubera. Bueno, hori entzun dugu, egia da kantua nahiko kantu akustikoa dela, ez? Arreglo aldetik, produkzio aldetik, ez da oso kantu kargatua instrumentazio aldetik, ez? Beraz, defentsa akustikoa egiteko ere, bidea erreztua duzu, Bai. Beraz, asteko abestia proposa. Gaur asteko eta gure aretotxo hau estreinatzeko abestia proposa. Hala, kendu kasuak eta zoazte, Maider Zabalegi eta Gorka Urra, onartu beharra daukagu edo esan beharra daukagu, beraiek ohiturare bat dutela, normalean banda osoarekin, 6 kideko zedutako taldearekin mugitzen da Maider Zabalegi proiektua, baina akustikoak ere egiten dituzte, batez ere Gorka Urra eta Hurbil Artolak lagundute ibiltzen da Maider, beraz, bidea akaso zertxo baite errazago edo izango dute gaur gurekin ere, eta entzuten ari zenari ere argituko diogu zu izan zarela seikote horretako parte. Tarteka tokatzen zen. Konfiantza hori eta barruko umore hori ezagutzea eta hortik zetorren. Bai, asko ezagutzen ditut. Gero, Gorka ere izan du lagun askotan teknikari lanetan, eta horre gauza asko gertatzen dira. Froga oso azkarra egin dugu, beraz, zuek hasi lasai, eta joango gara azken ikutuak ematen. Aguduak jetxi mesedez. Ui, jetxiko dizkizut, bai. Eta efektu pixka bat ere kenduko dizut, ze reber asko dago. Aretoak berak ja badaka. Bai. Oendikan, baina. Nahi zuenean. Atzeraka begirada bat, beldurraren laino ilun bat, aspaldian idatzia zuten historian nagoni, mugitzen dizkiguteariak, agurrezin esan eriak, arnas gailurik ez duen ari, nola esan egia, askatasun egarriz, lehiotikan begira, txaloen artean, egunak etzatzen dira. Estalitako aurpegiak, zuri berdez denak jantziak, arnas estuka dagoen horri, naita ezko irriak, denbora gelditu berriak,
ireki ditzagun begiak, legeak lege arauak arau, debekuak dirau. Askatasun egarriz, leiotik begira, txaloen artean, egunak itzaltzen dira. Txaloen. Venga, ba, ibilarazi ere egingo dizuegu, ze utzi trasteak, zatozte berriro gurekin, gero berriro joango zarete, gero berriro etorriko zarete, lasai, men kilometro batzuk egingo dituzue. Lehenengo kantu honetan, etenean keinu bat izenekoa, bueno, ba, erakutsi digute azken itxialdi honetan sortutako kantu berria. Etenean keinu bat, Maider, zein da keinua? Azkenian, ezakit ez, histori guzti hontan, bueno, nik uste denoi eman digula zer pentsatua ez. Nik uste dut izan dela nolapateko, bueno, egunerokotasunean ez, daramagun erritmo frenetikoi bapatian pum, gelditu da, baina ez da izan nahitako geldiune bat ez, azkenean, bueno, bai, behartua, inposatua, bueno, nahiz zer pentsatu izugarria eman dit. Alere, bueno, histori guzti hontatik niretzat aldeola, bueno, ikusi dudan bortitzena edo gogorrena intzaidana izan da, ez etxean egon beharra edo, bueno, pues, matxaitugu noik momentu bat ez ikusi alizate hoi, ez? Gehien bat, doluaren prozesua, ez? Nolatan gizarte bat gai izan gean, hauak itxi, denak tapatu eta jendia bakarrik hiltzen uste hoi, ez? Ba, guzti honek izango itxun ondorioak, jadai denak eukitzen, eta, bueno, ezakit, bai horretan, bai horren beste ume etxian bueno, niretzat izan da tremendo. Orduan, bueno, geldialde hortan, hauxe da, sortu den hoietako bat. Eta horrek, zuri, ezakite, zu inspiratu zaitu, edo sortzera bultza zaitu, ze horre sortzaileen artean, egon da ez, batzuk nolabait itzali egin ditu, eta ez die sortzeko adorerik edo indarrik eman honek, eta beste askori aldiz, bai. Nire kasuan izan zen kantu hori sortu, eta gelditu nintzen baino guztiz. Gaina justu honea etortzeko, atzo hasi ginenean behira kantuak esaten nio, jolin ditut, bihatzak denak minberetuak. Ez nun gitarra jo, ez dut ikutu, ez gitarra ez pianoa. Bai, ni egia esan denetik bizituet, aserre handia bizituet ere, gorabera handiak, hola ibili naiz, tio bibo baten moduan. Bai, gorra. Kantu berria iritsi da, Maider, baina ez dakit honek urrengo proiektu baten sukaldea martxan dagoela adierazten duen, edota besterik gabe joan etorriko bidaiatxoa izan den. Egia da justu guzti hau gertatu aurretik, jada Gorka Urbiltani bildua ginen, ja kantu berriak aukeratu, eta ja zeintzuk sartuko genitun, eta bueno, printzipioz ideia zen, uda hontan ja martxan jartzia grabaketarekin. Bueno, nik esate dut ezakit, niretzat hau izan zia. Beraz, agian aukeraketa horretan zeuden abesti batzuk joan egingo dira eta beste batzuk etorri, izan daiteke? Ez dakit ze jungo da eta zer etorri uste dut, momentu enten ni jun naizela eta behar dudala kitka txiki bat berriro guztira itzultzeko, bai? Geldiune bat. Igual bartzun irretira etorri, ontako? Ez dakit, irratxa jostean terapia pixate ingo dugu Maiderrekin, Hortik ere... Ze ondo. Hartu barezu bigarren kafea abesti hoiekin eta... Hori da, zuek ezagutzen duzu bigarren kafea kontzeptua bera. Egia esan ez. Aurrea. A ber, bota. Zuk. Bigarren kafea lagundu, Ez da kopuruz hartzen duzun bigarrena bakarrik. Gauzei batetik beste buelta bat ematea, beste begirada bat ematea. Askotan izan daiteke aurretik prestatuta edo pentsatuta zeneukanaren oso ezberdina, izan daiteke ez, iraulitako zerbait, edo erabaki bat hartu aurretik behar duzun azken... Geldiune edo oain komentatu duzun guzti hau, bat dator bigarren kafea kontzeptuarekin, ez? Diska bat aukazu, abesti batzu dituzu, baina esan duzu,
Hori da. Bigarren kafea. Bigarren kafea hartuko et, Venga. buelta batzuk emango izkiot honi, Eta agian, beste abesti bat. agian mantendu daiteke daukazun ideia, edo baliteke, esatea, bitu, 10 hauetatik, 3 hauei, ez diet ikusten irten bideik, o beste 2 sortu ditut. Etenak beti dira positiboak. Baina eguneroko edozein momentutan, Eta nik nire lagun batek egunean etenak hartzeko eta bere buruak intxak konektatzeko esateko, hemen dago, itezun zeukan mugikorran jarrita, nolapatekola budismoko kanpaioitako bat, eta ez dakitzen bat, tero, jotze zion, dun, eta itezun, past, bale, hemen nago, ez nago ez geruan, ez iraganan, ez jundako ez dakinun, edo gero inberditu dan erosketetan. Beitu. Eten hoieko nagia bizitzan. Ze onomatopeia izango lituzke bigarren kafeak. Pentsa. Inago, kling. Ja, ez, momentu, geatu. Nola, grabatu da hori etxarri, venga, Samper. Egin berriz. Hotxa edo izango litzateke. Gorka, bi hauekin egunero. Eta kejatuko zea. Kejatuko zea. Ez zaite kejatu Tolosara etorri ala, gure... Egunero etorriko. Bitu, baina hain gehiengoa geha, oarzo aldea ingurukoak, así que, ojo cuidado, Hau ikusita igual. Honexaten un kategoria zehola hemen. Claro. Eta ez dekin, baina... Susmatzen zenun, ez? Hau ikusita igual izango da, bihar goizean, bigarren kafia parranda eta gero, Asi gea. Ni pakean nengoen ba. Bueno, aipatu dugu proiektu berri hori, hor dago, urrengo disko hori martxan, ez dakit noizko, bigarren kafe hori hartu beharko du Maider Zabalegik, baina Maider, Gorkari berri utziko zenioke produkzioaren lan hori, edo... Neri galetu beharko nazu erne dut. Lehenago Maiderri galdera, gero zuri. Gitarra afinatzeko da. Bai. Egia da, netzat Gorkakin lanaitea izadela zentzu hortan, azkenean produktorez berdinekin lanain izan dut, oso gaztetatik, baina uste dut, beti egin dutela nik nahi izan dudan hori, edo entzunarazi diatela nik nahi nun hori. Orduan, patin etorri da Gorka, hau txizkian eskema guztiak, eta esan ona, hau aldatu berda, hau desastre da, hau ez dakitzer. Hau da, igual gordintasunean filtroi gabe esan dizkiana gauza asko. Horrek ekarri ditu, ikasketa sakon bat, Oso politia esan du binen, esan nahi duena da... Ez don bronkak, Nazela un toca pelotas, mucho era. Bai, Gorkak filtro gehiagirik ez dauka. Honeako eta txarreako filtrorik ez dauka. Hori da. Horrek oso gauzonak badakazki ere, hausnarketako, jo baditu beste gauz batzu, adibidez, beti kontatu izan duet, estudiotikan aldein izan duet, eta azaldu izan du naiz bueltan, berriz, pijaman. Eta antxe topatu estudioko bai Gorka honekin, eta beste Gorkarekin, eta beste Gorka ere pijaman. Pentsa ze gora berak izan du itxudan. Nik uste dut ere, eta defentseko dut el diablo dezake, bino, jendea ez da konturatzen produktore baten lana ze suposatzen duen, gainera grabatu behar dunin. Osea, musikariak pasatzen dian, grabatzen dute beria eta ospete dute. Baina produktorean lana eta gainera teknikari izan da, egon behar duzu, bai, ensaio guztietatik hasita, eta azken musikaria grabatzen duen arte, nasketa, prozeso gozuan, lanien. Eta gilitu gabe. Ostras, horrek badak ere... Hor jakin behar dezu ez, instrumentu bakoitzak, gero pertsona bakoitzakin nola kudeatu egoera bakoitza baita ere. Azken igual behar da olako kasutan norbait esatiko, bidea hartuko du. Noski Maiderrek daka helburu bat, nire lana da hoi interpretatzia eta musikari adiraztia, ez? Hau ingo dugu eta hola eta psikologiatik ere badauka ez, zuk nahi dezun hori nola... Nik ez dakat beti nahi nuken pazientzia egila da. Osa, batzutan gauzak esaten botatzen judola, eta gero esaten du, lortu nahi nun kontrakoa lortzen zu batzutan, ez? Ez da inbestetan ikuste dut pasazaneako. Ondo ulertu zarete. Ikasgai bada, Oie, Samarnon, ez? Ikasten zoazen prozesu badala. Famili bat eta askotan ezagutzen zea, izugarri, konturatzen zea dituzun gabezi askotaz ere, segun nordezun alboan konturarazten dizute gauza askotaz. Nik uste hortan prozesua beratxa izan dela, ez? Oso.
Bueno, baina iritsiko zinate Maidere punto batea, igual ja ez dezuten ez da hitzein behar, ez? Olako tapakoitza eretxea. Ez, baina esan nahet, igual Ulertzen zeatela, behiratzen zeate eta iritsi zeaten punto horretan. Ez, berak juten da eta gero bueltatzen da eta ez da. Enteatzen zanako aserretu dela ja berandu. Noi pertsona batzukin lortzen da, nik adioz alaitzekin ere badut hori. Osea, beitzen hau, minon inkluso telefonoz deituta jasateit, Maider, ez zaude ondo ez? Berehala eta nik ere berai, alaitze ondo zauden, bueno, seituan. WhatsApp ez da oso zaila, La Loreak ez baitu bidaltzen jazta. Egia da. Joli! Bueno, hori, Europar Batasunak esan zuen, Emotikonoak erabiltzeko, olako ezki ulertuik ez egoteko, bai. Zein da zuen emotikonoa? Asensio, zuk ere esan dezakezu. Nerea da besarkadatxo txikioi, asko guzazit. Hola, beso motxak dozken, besamotza dan besarkada hori. Bai, ere erabiltzen dut. Zuena, Maider, zureak loreak. Bai, loriak eta bilotzak asko gustatzen zaizkite egia esan. Bai? Nire esan, los cuernos heavy janaola, hori nik ganezakit, garai heavy tengatako edo, bai? Ez que gitarristik osatze zaizu zuen garai heavy atzian, uste. Zatik generalizatzen dezu eta begiratzen diazu, batez ere nien ezenan heavya izan, nere bizitzan. Gustatzen zaizkit daukat ezer heavyen kontu. Gustatzen zaizkit etxarrirun bihotz beltzak, pixkat bihotzak gogortzeko. Igual bai, da gehien erabiltzen dutela bihotz beltzaren. Bihotz beltzak. Inigo, zuen artean ere ja begiradek dena esaten dute. Hombre, ordu asko daramatzagu, pantailan bestaldetik begiratzen. Ilabete daramagu. Gaur 31. saioa, baina baina arte pantailaz bestaldean den dugu, así que. Gaur bigarren eguna. Zeharra, Bai, ime, gabiltza. Bata besteren ondoan. Bizirauten. Maider, guazen berriro musika girora edo, bueno, letra girora edo. Esango nuke zure letretan badagola zerbait oso jarrera apelatibotik, ez zuzenean norbaiti gauzak esateko, lehenengo bakarkako diskoak zuei zeraman izena, badaude referentzia zehatzak ere zure kantuetan, nori kantatzen dio Maider Zabalegik? Jo, nik ustot gehien bat bizitzan egunerokotasunean gertatzen zaizkiten edo sentitutzen ditudan, edo sentitu arazten diaten gauzei, pertsonei. Bai, ustet letretan oso xinplia naizela. Hau da, zerbait sentitzen dudanean kanporatu berri izaten dut. Eta orduan, plast letretan isladatzen dut. Hor, etxean izugarrizko gatazkak eukitzaitut letrekin. Pentsa, nere gatazkagia etxean hasten dira. Kantua etxetik atera baino lehen ja, hor ja hasten da, sukaldatzen txaparron esango gendukena. Eta kantu asko Maider etxean geratzen dira. Zure aitonei biei esango nuke kantu bana egin diezu urte hauetan. Bai. Bai, azkenin netzat, hor egon dia, bizipen ezberdin pila bat, bai, hil ondoren, edo hiltzena izanean, edo, nahi horrek barruan sortu didan guztioi, nire askatzeko modu hoxe izan da. Kantuen bidez, eta gero bidegorrira junta korri nato. Jartzengo bidegor, bai. Askotan izan. Horietako kantu bat, da akustikoan eskainiko diguzuen urrena, ez da? Bai. Gero kontatuko diguzuen inguruko anekdota bat, polita da eta, baina joan aurretik aprobetxatu. Ondo entzuten ari zinaten, instrumenturen bat igo, jetxi, ondo izate? Venga, Gorka, zu superrik tismik izan. Maizu gitarra pixka bat igotzea, Gorka. Igual Maiderrek nahi du nera gutxak entzia guztiz. Zoazte ba. Zoazte pakian, eta soinu txikia kantua eskainiko digute. Ipatu dugu aitonak ere Maiderrek izan dituela oso gertutik edo, eta soinu txiki hau, bere aitonak soinu txikia jotzen ziolako, eta hortik ero Maiderrek zehaztasun gehiago emango dizkigu, baina prez dauzkago gure set akustikoan, berriro lasai, Zehaztu dezu zehila. Zuzenekoa. Tori arrate maio zu zehila, Maiderri. Bekaintxoa. Maiderrek. Euskaraz nola da? Egigu liarren bekaintxoa esaten dugu, baina. Nik instrumentuetan, gitarretan jartzen dan horri zehila ditzen diot. Zeta polita jarrita, besterik. Zehila. Zuzenean, elujarren. Uste nuen Maider eta Gorka aurkeztu behartzen dituela. Aurkezpene martzen nula. Eta fan egin zai. Ondo, presto bete, Gorka, Maider? Nahi ez zuenean. Zubitoa deitzen da.
Gorka, volumena igo alduzu gitarran? Ba, orain berriro hasi mesedez. Tendentzia jesteko, eta gero ja ez dut diatzen gila. Eman lasai. Kasala Herrero. Hil nahi duzula esaten duzu, nire eskuak gogorre utxiz. Aske sentitu nahi zendukela, preso zauden gorputz hortatik. Gorputz erdia lotan, mugitu ezinean, desesperazioaren mugan. Eta ezin agurtuan, malkoak begitan, elkarriak urresan ezinean. Hil nahi duzula esaten duzu, nire eskuak gogorre utxiz. Aske sentitu nahi zendukela, preso zauden gorputz hortatik. Gorputz erdia lota. Pozarekin oroituko zaitut soinu txiki horren doinuan. Jozu. Ema jozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bigarren aukera bat eman diogu Gorka horrari volumena igotzeko, baina ez dakit guztiz igo duzun. Gorka, bai? Ez dakit. Gitarra hori, ez da, gain esplikatuko dugu berak egin duen, ze Gorka musikari eta ekoizle izateaz gain lutierra ere bada, eta hori zuria zen, Gorka? Gitarra hori zuria da, ez? Txuen pixkate, oraindik ez zaitu guaitzen, bai. Bai, niri da. Bai, ba, ez dakit zerbait... Lutierra, kartak banatzen juna. Eski ikusten! Ikusten zu ez, kontuatzen zeate, ez? Hasi da txistiekin. Pieka! Ale, xokona ez. Ez. Behin holtza batean mago bati esan ziona, zoragarri izan zen. Baina hori saioaren ostean kontatuko dizu. Azkenek esan zian azula, saia esan nahi duzuna repetitu izan, Nik abisatzen dut. Ja, hoxe nintzen pentsatzen zatu, lasai bion izan dut, Maider, zuri behin abesti honen inguruan soinu txikiaren itzulpena egintzizun kazetariak, hori ere damutu zen, Eharra izan zen, hoi. Gazteizen, ez dut sekulaztuko. Elkarrizketa batea jun, eta alako batean botazian. Y esa canción que se refiere al... Ay, no la sabe. Pequeño ruido. ¿A pequeño ruido? ¿A qué se refiere, Tani? Pequeño ruido. Zuka harrapatu ere ez. No. Soinu txikia. Soinu txikia es el instrumento diatónico de la triquitilla. Vale. Bai, eta hor bai izan zara momentua, hola. Bai, ez? Bai. Esate maia zu, Madrilen o... Gazteizen izan zen. Txin. Zundo da kilkerrak. Gorka horrari horrelako bat ezin zaio utzi. Pasagozun egun osa horrelakoekin. Gehiago ditu, Bai. Oaindik igual besten bat entzungo duzu. Bueno, geldik etzarete egon, baina zuei ere beste talde askoi bezala egokitu zaizu ez. Kontzertu asko bertan bera geratzen zirela ikustea, planak berregitea, etorkizunan zalantzapile izatea, ez dakit, nola bizitzen ari zareten, baina
itxialdia hasieran lehenengoa dira izan zen, ezagit Basaurin zenuten kontzertura bertan bera geratu, eta hortik aurrera guztiak, ez? Bai, egia da Basaurin geneukan, justu historia hau dena hasi zen, aste hortan, asteazken horretan, akustiko bat, eta bueno, hortikan ja, udarako guztia ere ja dena gelditu da, zeuden... Ezken bine, kriston inkognita zan, ez? Aber, hasiko zian, ez? Eta hauain badirudi hasiko diala, baina ze kondiziotan. Hauain ez da oso garbi. Nik gauz batzuk ez ditut ulertzen, ez? Taberna edozein jun leike, baina gero kontzertu batea, maskariakin eta hola lau eserlekuta eta Prestigen petrola jasotzeko trajeakin bezala. Bai, eta ez dakit, arrarua. Bai, badirudi, bueno, nahi sentsazioa ematei hor da bitzala pixka batez, esango genuke pixkat, nola patxeko tirita bat jarri nahian eta oidena, baina, bueno, hor zauria, bueno, nik uste oroar kulturan, Euskal Herrian zauri hoi lehenagoztikan hortzegolaia, guzti honek eginduna da, bueno, guandikan, areagotu, baina, bueno, nik uste azkenean oso nabarmena izan dela ere, ez, bueno, albistegitan eta, bueno, hor agertzen zian denak, baina, bueno, binen hau nahiko bukaera arte etzan azaldurein, orduan hor ikusten da, benetan kulturari ze garrantzia ematen zaion ere, bueno, edo ematen diogun. Naiz eta gero, guztiz aurkakoa den, zertikan, historio honetan ere eraberian oso argi ikusi da, benetan, ez dakitez, bai pertsonengan, aurrengan, sormena, bizitzeko grinoi zer muitzen gaitun denoi, ez? Bai irakurtziak, bai antzestia, musikak, hori da benetan. Itxialdi hau kulturari gabe, ez dakit, igual 3. mundu gerra izango litzak ez. Zure eski bai. Ze, egia da, konsumitu degula denetarik, esan duzena. Alkohol ere. Hori da. Orduan, bueno, tabakoa jetxi inda, Bai. Lengo gunean irakurri, no? Bai. Nik asfali dutzen nuen, osake. Baina, bueno, nik egia da, itxialdi hau zentzu hortan, momentu batzutan, aserraldi batetikan ere bizitu dudala, ez? Eta nolapateko boikota egiten ere saiatu naizela, hau da, musika bai jarri dut saretan edo indut nik nahi izan dudanean. Baina eskatu diatenean, izan da pixka bat, bueno, bai, klaro, orain medioek eta behar gaituzue, eta guan hor egon behar dugu, ez da? Orduan, bueno, pues nik adibidez, bai, ETB-ko gauza batzuei, eta ukatu inaiz. Ukatu naiz, zentzu horregatik, ez? Uste dudelako benetan beste balore bat merezi dugula, ez? Nik uste hemen gaizki ohituta gaudela, ez? Kalian ohituta gaude kontzertuak doan ikusteko eta bar, eta jende asko nik uste eraman duela streaming bidez ere, esatea, baino, intzazu, eta ofizioa da, honen atzian ensaioak daude, inbertsio bat dago, ez dakize, ordainduko diazu, ez? Ez gaude oitxutan ikusten kultura ordaintzea. Hau da, doakoa danean eta, bueno, badirudi erresago konsumitzen dugula, baina bestela... Pentsa, orain, ordaina bakarrik ez baimena ere eskatzen ari gara, ze ondartzan jendea pilatu daiteke, terraza bateko, ez dakit, sombrilla baten, tolo baten azpian 50 pertsona ikusitzakezu, Laister hegazkinak hasiko dira, bat abestearen atzetik gura aeroportuetara jendea ekartzen, baina antzoki batean edo plaza batean segurtasun neurriak utzita ere, kulturak abiarazteko arazo ikaragarria dauzka, eta ez dakit kontzertuen kasuan bereziki, noiz abiatuko den hori, beraz, dirua bakarrik ez, baimen kontutaz ari gara, baimena badugu gintonik hartzeko terrazan elkarrekin, baina ez kontzertu bat ikusteko. Jo, ez dakit horrek non kokatzen gaituen, ez, gizarte bezala, eta uste dut hau... Lehenengoak atza botatzen, eta azkenekoak itzultzen. Zaurgarriena ez dakit kultura izan den, ze badira beste sektore asko benetan sufritu dutenak eta pairatu dutenak itxialdi hau. Hoien artean, urrun direnak, kartzeletatik ere zenbat aldarrikapen eta zenbat arazo ikusi ditugun, eta hoien atzean ere, senide, ume, eta benetan egoera hau, eta egoera hontan sortu den bloke hau, bereziki sufritu izan dutenak. Bada kantu bat bidean diskorretan, aur motxiladunei izenekoa Maider, ez dakit mezua zerbait aldatu den, edo mezua akaso horren gordinagoa ere baden. Bueno, nik uste dut azken finean egoera hauek egiten dutela benetan gabeziak dauden lekuak gero eta nabarmenago gelditzen diala, eta hau da horietako kasu bat. Azken finean, bueno, gauzaz asko zeudenak aldatzeko edo aldatu beharrak, bueno, gelditu dia hortzen. Zer kontatuko diguzu 3. kantu horretan, aur motxiladunei horretan, Maider?
Bueno, aur motxiladunek pixka bat, hortaz hitz egiten du azken finean, bitu egoera hontan hoi ere ukatuta gelditu zaia hainbat eta hainbat familiei ez. Astebururo zenbat aurrek egin behar izaten duten, bidai luzeoi, matxe dituzten horiek ikusteko ez. Eta azken finean, aurroiei nola markatzen dien, edo nola markatu izan diguten, asteburutan lagunekin egon ordez, horren beste kilometro itia, ez? Azkenean, sistema penitentziarioa eta guzti hau aldatuko balitz, aurroiek ez luteke motxila prestatu beharko horren beste kilometro iteko, baizik izango zen, egun bateko jun etorria, martutenea jun eta etxea etorri. Aldiz aurroiek pentsatu behar duten, berko ditut 10 orduko bidai bat, motxila prestatu asteburuan pasakot. Horrek dakarren pixu guztiarekin. Zenbat eguntza namatzaten, bisitei gabe? Asko, hiru hilabete oso. Logeita. Beno, Maider Zabalegi eta Gorka Urra agurtu egingo ditugu. Aur motxiladunei kantuarekin agurtuko dugu gure saio akustikoetako lehen saio fisiko hau, eta guzti iaia gauza bera esaten digu, baina ia holtzetan eta holtza azpi gain hortan berriro topatzen garen, berriro topa egiten dugun elkar. Seguru baietz. Lazer bat izan da, eta ondo. Eta bigarren kafea noiz? Bigarren kafea saio bukatzen danean jarriko dizugu. Lasai, Urra. Eutxi gitarra eta hilo volumena. Venga, badoaz, Maider Zabalegi eta Gorka Urra gure set akustikora eta eurekin segituan izango dugu. Aur motxiladunei bidean izeneko 2019ko diska hortako kantuetako bat eta Maiderrek orentxe azaldu diguna. Ja, haber jartzen dituzten kaskoak ondo, lana ematen ari gara, joan etorri horretan. Baina, kaso, pentsatu beharko dugu elkarrizketa bertatik egitea, edo egokiagoa izango dute da. Ja, igual sofa bat, edo... Gitarrentzako soporte batzuk, bueno, ikusiko dugu. Jungo gea, pixkanaka. Nahi duzuenean, Maider Zabalegi eta Gorka Urra gurekin akustikoan bigarren kafean. Egun grisa bidean, errepideko denbora maigabean, aurrean aita zure lastan beroak. Arintzen du bai distantzionez ama, anurrunean, ziega ilunean, denborak muga bat duenean. Bion artean, malkoz bustitzean, etorkizuna marraztean. Egun grisa bidean, errepideko denbora maigabean, aurrean aita zure lastan beroak. Arintzen du bai distantzionez ama, zuru zururu, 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 zuru zururu.
Maider Zabalegi eta Gorka Urran mila esker bioi. Eta bagoaz aurrera! Kid Calm and bigarren kafea. Beno, eta bagoaz azken txampan, arrate? Bagoaz, eta nik galdera bat, konturatu zarete itxialdian jabetu garela zenbat pertsonarekin egon gintezken lehengo normaltasun hartan egun bakarrean izan zitekeen garraio publikoan lanera bidean edo laneran bertan edo irratian elkarrizketak egiten edo erosketak egiterakoan edo kirola egitean edo lagun eta familia arteko momentu txetan, ez? Eta abar, eta zer esanik ez, eskoletan, ez? Eskoletan zenbat pertsona elkartzen ginen. Hortaz hitz egingo dugu jarraian, zehazki musika eskolek egin behar izan dituzten egokitzapenak ezagutzeko. Naiz eta Euskal Herriko musika eskola gehienek atzo berrekin zieten klase presentzialei, beste hainbatek online klaseak mantentzea erabaki dute, eta Ipar Euskal Herrian esaterako musika eskolak itxita mantenduko dituzte irailera arte. Pantaiaren bestaldean ditugu Maialen Tellabide, goi mailako piano jazz ikaslea, eta Aritz Alustiza trikitixa irakaslea. Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Aritz, entzuten diguzu? Kaixo. Arratsaldeon. Pantaiaren bestaldean zaudete eta pantaia bidezko klaseak eman eta jasotzen aritu zarete denbora honetan. Bai, más o menos. Hasieran kostatzen ohitzea eta irakasle asko ni ikasle modura, nire ikasle aldetik irakasle asko ez zeuden prest edo ez zekiten zer egin behar zuten da hori dana eta guk ere ezkenekin nola jardun da arazo handiak ikasle guztiek ez ditugu medio berdinak, adibidez ni nera manetxan nago, benezakat ezer egurrezko pianoa baino. Eta soinu aldetik eta konexio aldetik eta hori guztia neko desastre izan da hainbat astetan, baina, ohitzea besteik etxe honen. Bai, ezta? Eta Aritz, zuke Bergarako musika eskolan ematen dituzu trikitixa klaseak, datorren astean hasiko mentzarete klase presentzialekin. Gero berandu entzuten gaituela, edo jasotzen duela mezua. Aritzek ez gaitu entzuten. Ez gaitu Aritzek. Ari ginen Maialen zure... Bai, ez dakizuek aitzen zuen zerbait, ni hemen nabil Donostian kobertura bila. Eske ez dago Tolosa. Gauza bat ikasi dugu, Maialen, zuk uste zenuen... Bai, harritutan... Gaizki zinela, baino Donostia baino beto entzuten da bat, deba edo mutrikutik. Esan duzu, egurrezko pianoa baduzula etxean, goi mailako jazz ikasketak egiten ari norbaitentzako, oinarrizko erraminta behintzat bazenuen. Beste teknologiak akaso ez, baino ikasteko aukera bai, ez? Baina desafinatuta da bain dela urte betetik orduan, geiztako ere estipadio, baina, a ber, han Iruñan adibidez, anteklatu badakat, eta berdin kontserbatoriora juten naiz kabina barruan ikastera, zarata ondia egiten detela, hori ere kontuan euki berdela etxe barruan zaudenean, ni ez naiz biologiako irakaslea liburu aurrian dagona, nik zarata egiten dut, eta ondo aukeratu berdia orduak, eta beste bizilagunek ere eskubia daukate kejatzeko, da orduan, Paso duzu edo nola izan da bizilagunekin bizikidetza? Bizilagunak eta zure pianoarekin akaso egokiagoa da galdetze. Aian nik arazo gehiago ukitut, nire gainean bizi den 3 urteko umearekin, behiek nirekin baina, ez, a ber, esan. Zu ere irakasle zarela aipatu behar nuen, klaseak ematen duzu, itxialdi honetan ere klaseak eman dituzu? Bai, hori da, bai. Hasieran, enekin gai izango nintzen Skype-idez edo Zoom edo Hangouts edo Jitsi edo 4.000 batekin aritzeko, eta nintun, 180 nekan mobila, memoria,
eta megarik ez. Orduan, bideoak eta hori dena bialtzeko lokura bat. Baina, bueno, gero ohitu gea beste guztira, baina betikoa. Maialen, ez zaitut ikusten, Maialen, ez dizut entzuten, ez dakitze pasatu den, eta, bueno, hola, 20 minutu, ordu erdiko klasetan, baina, bueno, beraz, bizira... Zoionez aste honetan ja ikusiko ditut. Zuere aste honetan klaseekin? Bai, ostiralean, bai. Esan barran, egiten daukat itxialdi honetan ikasi dugula asko bideogintzari buruz, orokorrean bideoak egiten ikusi nik uste denek ikusi dugula YouTubeen nola egiten den, ez dakit, nola jarri 4 bideo batera, edo holako historia. Bai. Dene biratu dugula. Kompartin pantalla da alakoiek. Holako gauzak, nola egiten da. Bai, guzti. Eta zuke erabili behar izan duzu, akaso hasieran saiatzen zinen modu presentzialean egiten zenituen klase hoiek egiten, ez? Molde bera erabiltzen, baina erabili duzu, aldatu behar izan duzu edo teknika berriren bat sortu duzu? Gehiago izan da, begira, gehien bat ditut ikasle txikiak, pianokoak direnak, ikasle hori oso gazteak, 6 eta, 7 eta 10 urte bitartean gutxi gora bera, eta haien eskatu diet gehiago beraiei ardura aldetik, dakitelako ez nagola bertan segituan zuzentzeko, edo guztia esateko, eta askotan zen, fijatu zaite zu nundi egin dezun akatsa, ez dakizer, nik berriro joko dut eta ikusiko dezu, baina saiatu zaite zuzentzen ez nago ni. Eta hor ikusten zenun umearen frustrazioan non ze puntutan zegoen. De hecho, eskatu zidaten, ama batek eskatu zidan bideo bat grabatzeko motivazio nala edo ikasle batentzat, benetan hori piano horren jartzen da negarrez, eske ez dakit nola inberdeten, eske ez dakit zer, eta ez dut entzun. Erako ere izan dela, ez? Frustrazioekin eta barre... Bai. Nik uste danok, neurri baten edo bestean danok pasatu geha hortik. Aritz, saiatuko gara zurekin, ea oraingo honetan lortzen dugun, eme guzu zeinaretxo bat, zutan zaitugun jakiteko. Bueno, ari ginen... Bai, ez dakizeko ondo entzutu zuen, baina nik oso gaizki. Donostetin nabil guetak, kobertura bila, eta oin pixka, eta Oaino beto, Oaino beto. Bai. Konta iguzu, datorren astean hasiko dituzu klaseak eta egia da ikasturtea bukatzeko denbora gutxi falta dela. Orain garai honetan hasten ziren ikasturte amaierako kontzertuak eta barrak nola antelatuko dira hauek? Bai, bueno, ez galdera oso ondo ez dut entzun, baina, nik botakot. Ez dakizu ondo aitzen aizaten. Bai, entzutut. Bueno, gu justu egun hauetan Bergarako festa dia, orduan... Ondo entzutu zue? Bai. Bai, entzutu zue? Bai, tira. Bueno, egun hauetan Bergarako festa daukagu, orduan opor txikillo batzu dauzkagu, eta pixkat gainera ondo torriko da prestatzeko aldaketa, ez? Oin arte... giro bat eman behar izan dugu, 60 graduko giro bat, hau historia autor izanean, eta oin datorren astetik aurrera hasiko ga poliki klaseak ematen, 14 urtetik gorakoei hasiko ga hasiera baten, ze claro, gure eskolak Bergarak 14.000 biztanle dauzka eta gure eskolak 600 piko ikasle dauzka. Osea, eskola handi bada eta ez da inerreza de repente dana guztia batera hastea, ez? Baina bai komentatzea, ni bentsat desiatzen dagoela ja klasiak emateko. Eta espero gure ikasleak desiatzen dago dela bultatzeko. Osea, que online bidez ez daukazu da. Ez dakit ondo aitzen izaten, o moztuta. Bai, entzuten da. Ondo entzuten zaitugu. Galdetu dizugu kontzertuei buruz. Bai, arazo neria orduan. Vale. Bai, galdetu berriz mesez, kontzertuna? Ea, garai honetan ikasturte amaierako kontzertuak izaten direla.
Zaila da, Alustizarekin konexori Eta mantentzea. denbora faltan ere. Eta denbora amaitzen ari zaigu, beraz, Maialenekin azken galdera egin eta agurtzen joango gara. Maialen, zu baizen zure ikasleak gertutik ikustera, eta eurekin hartu beharreko neurri guztiak hartutak klaseak ematera, baina zu konservatoriotik jasotzerako akaso iraila izango da, horreten alditxoa oraindik ez dago bat ere garbi. Dakidan azkena da ez dakigula itzuliko gian. Hori da dakidan azkena. Eta, baina irakasle askok, ez dakit horrelako fantasia bat bizi izan dute, azkeneko momenturaino itzulialko ginela, maiatzan, da ekainan, da ikasle gedenak geunden, nik ez dakit honek albiste ikustitun, baina ez di herrialde hontakoak. Eta irakasle batek esan zigun, berak etzula batera argi ikusten irailean itzulial izatea, gure lanak gehien bat, eske klase individualak ezik, gainontzeko danak taldeka dialako. Eta ez balma dituzte metakrilatuzko pantaiak eta horiek guztiak jartzen, nik ez dakit nola egin daiteken. Baina bai, orain bertan ez dakigu ez der. Matrikulatu behar geha, hori bai, matrikula ordainduko dugu orain ekainean, hori seguro. Bai, zerbait asmatuko dugu, zuek hori, umorea ez galdu eta musika egin sortu eta erakusteko grina ere ez. Maialen Tellabide goi mailako piano jazz ikaslea eta Aritz Alustiza Bergarako musika eskolako trikitixa irakaslea. Eskerrik asko eta ondo segi. Agur. Aio. Bueno, eta guk astearte atzean utzi eta asteazkenera begira jarri barko dugu, ezta? Astearen erdira eta gure barrura begiratzeko eguna da asteazkena. Dona datorrelako eta donak barruak mugitzen dizkigulako eta barruan mugitzen zaigun hori ulertzen laguntzen digulako. Mugitu edo baita ere orekatu, claro. Bai, bihar hain zuzen hortaz arituko da, nola kudeatu, nola esaten dugu, ez, nola orekatu. Ez, orekatu behar da, baina nola orekatu. Ez da, pixkat hortaz arituko zaigu eta gero kontzertu naizek iragarri dituen edo aste honetan gertatuko diren kontzertu horiek guk ere iragarriko ditugu. Bihar xehetasun guztiak, Gatibuko lagunekin ariko gara ostiralean duten naiz kontzertu hori eta gainera kontzertuaren aurretik bigarren kafeako antalde osoa, egongo gara hor, tope, kontzerturako bidea osatzen. Bihar azalduko dizugu, sarrerak oraindik ez badituzuen, non lortu, zen motivazio dituzten Gatibutarrek eta gainontzeko taldeen datak ere, astero, 5 kontzertu behintzat oraingoz bai, naiz kontzertu horietan, izango ditugulako gerora. Javi Riverorekin sukaldaritzaren inguruan, Iker Laurobare politikantuz izango dugu, beraz, menu kompleto bihar ere. Bai. Bagoaz ba? Bagoaz. Bihar arte. Foo Fightersekin. Abestitzar honekin. Learn to fly. Ala, bihar arte, aio. Aio, egin egan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.